Bueno, Ainoak esan duen bezala, bertsolaritza arte disiplina bezala ez da jendearen gandik eta mugimenduaren gandik isolatua dagoen gauza bat. Horri lotua garatu da, horri lotuta garatzen jarraitzen du, eta horri lotuta bizi da. Eta mugimendu horri egindako aitortza bezala ulertzen du honako hau. Eta alde horretatik, mugimendu horren parte bada elkartea, parte garrantzitsu bat gainera. Eta elkartearen lanik gabe ez ginen ona iritsiko. Elkartea ari da bertsolaritzaren ikerketa sustatzen, edapenean ari da, sustapenean ere ari da, plazan eragiten ari da, dokumentazio aldetik bilketan eta gizarteratzean ere lan handi bat egiten da. Alor askotan egiten da lana, hezkuntzan ere zer esanik ez, zelan egiten den bertsozale elkartetik. Lan horrek ekarri du beste bertsolaritza dagoen lekura. Esango genuke gizartearen aldetik aitortza bat bertsolaritzak etengabe jasotzen duela, ikusi besterik ez dago astebururo zenbat jende dabilen plazan, zenbat bertsolari sortzen diren bertso eskoletan, zenbat antolatzaile, nola eragiten den bertsolaritzaren bidez, herriz herri. Orduan, gizartean bazegoen aitortza bat, eta orain aitortza hori instituzionalizatu eginda, beste plano batera eraman da. Eta, alde batetik poza ematen digu aitortza hori jasotzeak, gure ere sentitzen dugulako, eta oraineko genukena da, aitortza horren tamainako babesa emateak gure lanari ere, eta, azkenean lan hori izan delako ona ekarri gaituena. Baita, igual, aurrera begira ere, elkarteari suposatuko diona izango dela, mugimendu horri leial izaten jarraitzea, bertsolaritzaren mugimendu guztiari leial izaten jarraitzea, eta elkarteak egin ditzaken ekarpenak badirera eragileekin, administrazioekin eta bestelakoekin harremanak izatea, eta espero dugu behintzat izendapen honek harreman horiek erraztuko dituela, eta agian baliabide sorta gehiago ere ekarriko dizkigula, ez? Pixkat bagarelako, bertsolaritza badelako indartsu dagoen jardun bat, baina aldi berean badelako hizkuntza agoniko batean ari den jardun bat, ez da? Oso egoera larrian dagoen hizkuntza batean egiten den jardun bat, orduan pixkat momentu batzuetan identitateare kontraesankorra da, bere munduan oso indartsu dagoen praktika bada, baina aldi berean hizkuntza oso momentu ahul batean dagoen hizkuntza batean egiten den praktika bat, orduan, igual izendapen honek balio lezake pixkat horri buelta ematen hasteko, edo gutxienez aitortza batetik eta validazio batetik ja beste tresna batzuk sortzeko, horri apur bat buelta ematen hasteko.